Sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga, un arroz con bacalao. Sarandonga, en lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Hola, ¿qué hay? Caixo, Martín. Hemen txegaude, intzak. Saio berri batean, bakizue, seko inutilak zeaterentzako. Generalen eta sukalden gehiago, zuentzat, intzak, ik! Martí! No, Carlos! Garrote! Pequeño, pero batón. Hola, se gustatzen zaite, un muriakin, etortzea, telebizioa. Sarandonga txibiri txibiri. Sarandonga txibiri txibiri. Ai, Rosarito. Rosarito. Beira ongo, no sea, bueno, seguruna. Bueno, me gustu ze, oso kontentu, etorri gara. Ara, zer dago gotita, galente. Txai. Gotita. Última gotita pa dentro, Carlos. Beti. Gotita pa dentro. Venga. Eta hemen txegaude, oso kontentu, etxean zaudeten guztian txako, family guztian txako, atxonak, amonak, EITB-ko, gora EITB-ko zuzendaria. Orokorra. Maite, Iturbe. Eta Davide Jorge motorra, gora. Apa, gutarrak. Apa, Martín. Venga, Martín. Ez zertan hasi baino lehen. Adios, jasi. Algea. Aurkeztu nahi dizuet, Martín berazetegi den releju esklusibua, eh? Honek edena dauzka, on, off, dana. On, off, eta gora itindu, antena. Bera, gora, eta hogeita lau ordutan emango claro, izuena. Normalean hola izatea. Hogeita lau ordutan minutuz, minutu, zuek hau etxian eukibarrekoa, nik jatetxe guztitan daukaten relejua. Oso, do, Martín, venga, fenomeno. Oso kontentu nago gaur, nena olako zukin, Carlos. Martín, bueno, eta, venga, eta ze ingo deu gaur, Martín. Hoi da, nik galditzen dizutena, Carlos, ze ingo deu gaur. Ah, bai, bueno, a ver, atentos, apunta. Gaur, sukaldet inutilak ez hain inutilak izateko, afaltzeko plan erra, mutilzarrak eta Andriak alde indizuen entzako. Apunta. Txirrez, klas. Txirriz, klas. Izenak esaten bezala, txirriz eta klas. Oso divertitua. Klas, de naranja, klas de limón. Cago en la leche, garrote. Me la pille, ye. Me la pille, ye. Los Beatles, Carlos. Bueno, txirriz, klas, txirriz, titeko, eta bakize, ipurdillak, ortsegoi, tibera, emateko, eta oso izen atraktiboa duna, txirriz, klas. Asingo gea, eh? Asingo gea, a ber, ze behar deu, bat, txirriz, klas, oitako bat, iteko. A ber, kanbara. Eben, osagaiak, limoi zukua. Martín, fenomeno. Vodka, Rusia les auto wea wea arke. Coca-Cola. Eta gela. Ikustezue, dala oso sencillua, oso erresa preparatzeko. Eozen momentutan, etxian bakarri zaudetela, preparatu txirriz klas. Txirriz klas. Eta guai, Carlosek, bestatzen duen bitan. Beste produktua. Venga, Martín. Producto berri bat erakutsiko izue. Kirira de asikola. Venga. Martín, berazete giren, kalabera esklusiboa. Kalabera. Nik hau nere jatetxe guztitan daukatena, a ber, ondo jarriko etemen, denak ikusteko mun. Venga. Bakarrik etortzen bazete, afantzea, biko mai batian jarriko izuegu, Martín, berazete giren, kalabera esklusiboa. Ikustezue. Hau, irri fartxu, egon behar den bezala. Venga, txorrito. Gu gauden bezala, egoten dala beti. Eta ez aztu, Martín, nirea bisa oro. Bisa oro, Martín. Bai, Martín, berazetik giren, garanti guztiak initen dugu hemen. Venga, Martín. Zokezito, txorrito, vodka. Venga, bildurri gabe. Oso ondo, ikustezue, oso errexo dala, huitia. Eta azken tokia emango jeu. Coca-Cola. Kolore pixkate mate zeio honekin. Coca-Cola normala, ez 0-0 ni na. Venga, dana. Hola, Martín. Arke. Hortxe. Venga, toquecito. Oso, no, toquecito. Eta barrura. Venga, Martín.
fenómeno. Pequeño, pero matón. Venga. Chirris, clas. Apunta. Bah. Eta ikustezue, oso kontentu gaudela hemen. Oso. Programa hau iten Euskal Herritik, Euskaldun guztintzako. Etxen zaudeten antzako. Eta kanpotik segitzen diguzuenak. Ete besat. Bai, diasporan venga, jende asko baita. Eta bueno, viva San Sebastianak. Aupa. Gola Santo Tomás. Aupa Beasai. Aupa Tolosa, viva Carnaval. Oxe, aupa. Eta huekin, holako bi hartuta. Dormidina. Dormidina, bien, Carlos, bien. Venga,